Ze ordu da? Bostak. Bostak? Gure Mikel beti bezala berandu. Bai, bost minutu itxarongo dugu. Eta etorri ez bada, hasi egingo gara. Aupa, neskak. Beko kalean udalak jarri duen eskultura ikusi dut. Zuek ikusi alduzu, eh? Ez, nik ez. Goiko kaletik etorri naiz. Nik ere ez dut ikusi. Non jarri dute ba? Beko kalean, iturria zeukan biribilgunearen erdi-erdien. Okindegi aurreko biribilgunean? Bai, gero joango gara ikustera. Ja, askaite zen lanean. Hau alda ikusi behar dugun bideo zinta. Bai, hori xebera da. Sartu. Argazkilaria. Argazkiak egiten dituena, eta bereziki bizibidetzat argazkilaritza duena. Pentsalaria. Pentsatzen duena. Ideien munduan diharduen eta arazo orokorrez gogo ekarpenak egiten dituen pertsona. Filosofoa. Bai, bai, egia da. Kazetaria. Komunikabide batean, bereziki albeste zerbitzuetan diharduen profesionala. Aktorea. Antzerki, zine, irrati edo telebistako antzezlan batean, pertsonaietako bat errepresentatzen duena. Kantaria. Kantatzen duena. Bereziki horretan aritzen den pertsona. Pilotaria. Pilota jokoan lehiatzen den kirolaria. Jarraian, beste sei lanbide ikusiko ditugu. Oraingoan, lanbideari dagokion irudia pixkanaka garbituko da. 8 segundo izango dituzue irudia zeharo garbitu arte. Ea asmatzen duzuen lanbidea zein den. Badakizue, 8 segundo. Etxegintzan diharduen profesionala. Hormak eta horrelakoak egiten dituen langilea. Nor da? Igeltxeroa. Ogibidez, musikan diharduen pertsona. Musika jotzen duen pertsona. Nor da? Musikaria. Norbaiti eskutitzak idazten dizkion eta bulego arazoetan laguntzen dion enplegatua. Nor da? Idazkaria. Ikerketa pribatuak egiten dituen pertsona. Zenbait poliziatan ezkutuko ikerketak egiten dituen pertsona. Nor da? Detektibea. Ikasten ari dena. Bereziki ikastetxe batean ikasten duena. Nor da? Ikaslea. Ikaslea? Bai, lanbidea alda. Lanbidea bada, lanbidea ez bada... Nik enuke sartuko, zalantzazkoa da. Ados nago zurekin, nik ere kendu egingo nuke. Egia esan, 11 lanbide dauzkagu. Hori kenduta konforme nago egindako lanarekin. Zuek? Ni ere bai. Ni ere bai. Eizue, galdera bat. Bideoan agertzen den pilotariaren irudia kartera galdu nuen egun hartan grabatu genuena da, ezta? Bai, Mikel, bai. Sekula ez dut ahaztuko Mendizorrotzako frontoietara joan ginen egun beltzura. Asteko berandu iritsi zinen. Gero, autoaren gurpila zulatu zitzaizun. Gero... Aski da, ez dut gogoratu nahi zoritxarreko egunura. Uz dezagun gaia. Horiek guztiak aspaldian gertatutako kontuak dira. Aurkitu alzenuen galdutako kartera ura. Ez dut gogoratzen? Bai, zea. Auskalo non egongo den. Kartera galdu zenuen hartan ni bulegoan geratu nintzen, zuk emandako fakturak ordenatzen.